Alerta laranja ezarrita dago Euskal Herrian bota dezakeen euri kopuru handiagatik. Hotza ere handia da. Aurreikusitako alerta egoera dela eta Bilboko udalak aurreratu egin du neguko aterpeen irekiera. Eta horrela, 2013-2014ko neguko baliabideak prest dira. Mazarredo kaleko aterpeak 50 lagun hartzeko edukiera dauka, eta azarotik apirila bitarte egongo da zabalik. Neguko aterpeen erabiltzaileen profila definitzerako orduan, Bilboko udaletik 2 tipologia nagusi daudela azaldu dute. Kroniko bihurtutako egoeran bizi eta beste ostatu batzuetara joaterik ez duten pertsonak daude. Hauek 40 eta 55 urte bitarteko gizonezkoak izaten dira nagusiki. Osasun egoera larria dute eta alkohola eta beste sustantzia batzuk kontsumitzen dituzte. Eta bestetik, etxerik gabeko atzerritarrak, gehienak haiek dira, ia guztiak gizonezkoak, eta gehienak 18 eta 55 urte bitartekoak. Iazko denboraldian neguko aterpea 158 gautan egon zan zabalik. Guztira, 474 lagun hartatu zituen, eta hoietatik 330, ia 170 lehen aldiz joandakoak izan ziren. Ostatu honen bataz besteko okupazioa 183koa izan zen. Azpimarratzekoa baita ere, atenditutako emakumeen kopurua 53 emakume, aurreko kanpainaren kopurua bikoiztu egin zuen kopuru honek. Bilboko neguko aterpeak helburu bikoitza du. Alde batetik, etxerik gabe Bilbon bizi diren pertsonengan hotzaren eragina arintzea eta bestetik, gizarte esku hartzeari lotutako profesionalekin harremanetan jartzen laguntzea. Aipatu ere Bilbon guztira 7 direla etxebizitzarik ez dutenentzat irekita dauden zentroak.